Ezagutzen alduzu Osakidetzako osasun karpeta? Ba aldakizu orain inoiz baino errazagoa dela zure zerbitzuetan sartzea edozein gailutik, edozein lekutatik eta edozein unetan? Osasun karpetari esker, zure historia klinikoa kontsultatu dezakezu. Osasun zentrora joan behar izanik gabe. Medikoaren txostenak, analisiak edo proba erradiologikoak. Horrez gain, zein txerto eman dizkizuten ere jakin ahal izango duzu. Tresna digital honen bidez, errazagoa izango da medikuarekin hitzordua eskatzea, hartuta dauzkazun hitzorduak kontsultatzea edo hartu behar duzun botika egiaztatzea. Era berean, zurekin harremanetan jartzeko datuak, telefono zenbakia adibidez, eguneratu ahal izango dituzu. Dagoeneko osasun karpeta baldin badaukazu, jakinarazpen bat jasoko duzu Osakidetzako minbiziaren baeketa programaren batean parte hartzea egokitzen zaizunean. Gainera, probaren emaitzak kontsultatu ahal izango dituzu. Osasun karpetara sartzea oso erraza da. Zoaz webgunera, bilatu osasun karpeta ikurra eta sartu zure datuak, ziurtagiri digitalaren edo baku kodearen bidez. Halakorik ez baduzu, zure osasun zentroan edo herritarrei arreta emateko edozein bulegotan eskuratu dezakezu. Zure mugikorretik ere sartu ahal izango zara, Osakidetzako aplikazioa deskargatzen baduzu. Gogoratu zure historia klinikoa ez ezik, baimena ematen dizuten pertsonen historia klinikoa ere kontsultatu ahal izango duzula. Osakidetzarentzat lehentasuna zure osasuna da. Sartu zure osasun karpetara eta zaindu zaitez egunean 24 orduz.